Amon Eugenik hala zioen, txarangan atzetik ibiltzeko zer hobe zapatilla parea baino. Footing, jogging, running, kuentin, guzti hoiek asmatu aurretik txanti kirolakoek jada zurekin ginen. Hau osenki txisturari taldea da eta biltzen gea ostiralmean. Eta bueno, normalean alde zarretik buelta egiten deu eta jotzen du inauteriko pieza guztiak. Nahi dugu ostiralean txarangeetan txistua importantea izatea. Txistu egin bizkat alaitu herria behintzet. Amon Eugenik hala zioen, txarangan atzetik ibiltzeko zer hobe zapatilla parea baino. Footing, jogging, running, kuentin, guzti hoiek asmatu aurretik txanti kirolakoek jada zurekin ginen.